2011 urtean Telmo Esnalek zuzendutako filma da. Zartzaroren eta zaintzaren gaiak jorratzen ditu, baina ikuspegi komiko dramatiko oso beltz batetik. Mari Amona zaindu behar duen familiaren arazoak aztertzen ditu. Aktoren artean, Joxan Bengoetxea, Nagore Aramburu, Pedro Otaegi edo Tamaneix Bengoa ageri dira. Baina bi izen nabarmendu beharko bagenitu, horiek Montserrat Karulla eta batez ere Kontxu Odriozolarena izango lirateke. Gaur, klaketan, Urteberrion Amona. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Urteberrion Amonaz aritzeko gaur ekoizpenaren bidea jarraituko dugu, eta horretarako Xabier Berzosa gonbidatu dugu, ongi etorri, zer moduz? Miesker, songi. Ondo, hasiko naiz, galdera oso original batekin, baina, bueno, ez dugu esan Moriarty eta Irusoinen, zabiltzela ekoizle lanetan. Oso galdera original batekin hasi behar nuela aipatzen nuen. Nola hasi zinen ekoizle lanetan? Noiz, nola, askotan aktorei eta galdetzen diogu, ez? Zure ametsa zen aktore izatea, zure ametsa zen ekoizle izatea, edo nola sartu zinen mundu? Bueno, sarrera pixkat progresiboa, eta hor jartzea data zehatz bat zaila egiten da, baina, bueno, Saro Beskolan 2000 urtean, 2001 urtean, nere gaur egun nere bazkidea dien Jon Garaño, Jose Marigonaga eta Aitor Arregi ezagutu nitunean, talde hortan, ni ekoizle lana hartzea, zentzua, gaur ikusita behintzat, zentzu asko zekan, ez da? Ikusita nola lan egiteuten zuzendari bezala eta gidoilari bezala, laukote hortan norbaitek eukibarzunek zela bere ordenagailuan, eta niri tokatu zitzaidan. Gero ere, empresarializik kasitakoa ginen, eta bueno, hor badago beste bide bat egin nuna, ez da, formakuntza lanean, baina, bueno, hasierako urte horietan ekoizlena esan gaur egun egiten genuen lana. Ja, desberdina. Oso desberdina zan. Hor denok egiten genuen denetarik, eta ez geneuzkan rol horiek aingarbi gure buruan. Bueno, hain sartuko pixkat zer den ekoizlea izatea, ze sentsazio ematen igual ikuslea orokor batek ez duela oraindik ulertzen zer den ekoizle izatea, baina galdetu nahi nizun, filmaren prozesu bati dagokionez, ez? Alegia, filmaren ideia, gidoiaren idazketa, filmaketa, muntaia, eta gero ja, azken kopia, estreinaldia esango nuke. Noiz egoten zarete zuek, ekoizleek, presenteen prozesu horretan guztietan, edo zein da zuen lanak eragin handien duen prozesua, fase guzti horietan? Hombre, nik esango nuke gu gehala etxean sartzen gehan lehengoak, eta etxetik atatzen gehan azkenekoak. Gero, bueno, depende ze proiektotan zabiltzan, eta oso desberdina da Moriartyn egiten egun film baten dakadan implikazioa prozesu guztitan, edo Irusoinetik ekoizten dugun beste pelikula baten non zuzendaria bilatu behar dezun, eta hor lan kreatiboa, ekoizlearen lan kreatiboa oso desberdina da kasu baten edo bestean. Eguneroko lana burokratikoa da, aurrekontuena, diru laguntzena, finantziazioa, eta hori da denbora gehien eramaten gaituna, baina gero badaka beste arlo kreatibo bat ere, proiektu batzutan nahiko garrantzitsua izan daitekena, gure kaxan hartzen duguna. Baize, aipatu duzu burokrazia, fiskalizazio mundu horretan murgiltzea edo izango ditu bere zailtasunak, imaginatzen dut, ez? Gaur egun buru hauste haundienak horti datozkizun zuri? Bai, gaur egun kristona da. Osea, oin dela 10-15 urte pelikula bat egiteko bete behar zenitun diru laguntza paperak eta burokrazia guztiak gaur egun egiten dugunarekin konparatuta, gaur egun oso maila altuko lana da, eta talde handi bat bar dugu. Zorain lan gehiago eskatzen du asko gehiago. Aukera gehiago dazkagu, eta horren ondorioz ere pelikula gaur egun finantziazio asko hobeago dakate, eta beste ziurtasun batekin egiten dugu lan, baina lan hori egiteko ofizinan orain, 4-5 pertsona gaude buru belarri sartuta. Egin dituzu lanen artean, batzuk aipatuko ditut, ez guztiak, baina Handia, Loreak, Trinchera Infinita, Marko pelikulak, edota Balenciaga telesaila. Balenciaga telesaila aipatzen detela aprobetxatuz, galdetu nahi nizun, ze pelikulak, telesailak eta egin dituzu, nola da telesail batean lan egitea, are gehiago Disney bezalako
erraldoi batentzat, edo batekin, ez dakite horre elkarlana Moriarty eta Disneyen artean nolakoa izan zen, baina nolakoa da olako tsunami batean murgiltzaz, imaginatzen nahiko tsunami izango dela, ez Disneyen zalan egitea. Bai, gure kasua gaina berezia da, gu telebistan ez dugu, telesaietan ez dugu lan egin, eta ez dugu gure burua hortan finko ikusten, izan da, pixkate aukera bat, aprobetsatu benuna, eta lan egiteko modua, gure ere izate genion, pelikula luze bat bezala ingo dugu, ez da, eta horren ondoria da, oso gogorra izan zala. Gogorra izan zan, bai. Oso. Tamainagatik, gure 4-5 pelikula batera egitea bezala izan. Gogorra, grabaketa bera edo dena, prozesu guztia izan zen gogorra. Tamaina, berez. Gero zailtasuna ere, baina pelikulak ere bere zailtasuna dakate, kasuntan zailtasuna garbia dia zintzu dian, garaiko historio bat zan, Parisen gertatzen zana, gero arropa eta dena, argi dago zailtasuna izan den, baina tamainarena, aurrik usita geneukan, baina ez genuen espero hain gogorra izatea, tardun, esker rodajea, 4 bete pasatzituzu, eta pelikula baten 6-7 aste, eta horrek dakarren desgastea, eta bati bat planteatzen baizu pelikula bezala, zuzendariak beti setean, eta ez 6 zuzendari desberdinekin bakapakita kapitulo bat zuzentzen. Horrela planteatu zen dute. Horrela planteatu genuen pelikula bat bezala. Eta orduan, bere ondorio ona badazka, klaro, hori nik uste lanan sentitzen dela, hor dagoen, lan hori eta maitasun hori, baina desgastea oso gogorra izan zen. Errepikatuko zenukete, imaginatzen proiektuaren arabera, baina ikusita hola atzera begira, errepikatuko zenukete, imaginatu hain beste plataforma bat, eta ez dakit, beste erabateko proiektu bat. Nik uste beste modu batera ingo genukela, bai. Baina hori pelikulatan ere gertatzen da, egite zu, eta ikaste zu, eta horrengoan beste, bizkate, ikaste zu, ez da, esperientziatik, baina beste modu hortan ze aldatuko genuke hori ondo ikusi barko nuke. Gure lana ere horrek darama, gure lan egiteko modua horrek darama, implikazio hori, eta hori aldatzea, nora eramaten gaituen ere kreatiboki hori ondo ikertu barko nuke. Esperientzia hitza ipatu duzu, hasieran azalduet, Irusoin eta Moriartyn aritzen zehala. Sentsazioa daukazu, sentipena daukazu gaur egun, 2025an, batez ere Euskal edo nazioartean, ikuslen artean, Irusoin edo Moriarty irakurtzen dugun bakoitzean pelikula batean. Hori ja bihurtu dela gaur egun berme edo zigilu moduko bat, label moduko bat, eta jendeak baduela, nolabaiteko konfiantzaia produktu horretan. Zuk sentsazio hori daukazu? Nik uste bai, ne gustatzen zaitu hori pentsatzea, azkenean hogei urteko lana. Aitortu inbardea gauzak. Onerako edo txarreako, la jendea esaten duela, hemen hauek beste historia batekin. Ikusle bezala erantzun da, nik esate dizut, nire kasuen, da nire inguruan ala dela. Irusoin eta Moriarty irakurtzen denean, nolaiteko arreta pizten da, horren produktu horren atzen edo ikusentzunezko horren atzean. Ez dakizueko horrela nabaritzen dezuten. Bai, nabaritzen dugu pixkat, baina gehien bat, hemengakoa ez da inbeste enpresaren izena edo marka hori baizik eta horren atzean dauden sortzaileen lan egiteko moduan eta kontatzeko moduan. Azkenean, gehien bat, Irusoinek Moriartyrekin egite ditun proiektu guztitan, hor zigilua berdina da, eta autorea berdina dira. Tardun, beraien kontatzeko historia ja perspektibakin sentitzea Balenciaga moduko proiektu baten, edo Marko bezalako, edo Loreak, eta hor ikustea zerbait badagola lan guzti horiek lotzen dituna, niri hori da gehien gustatzen zaidana, eta hori askotan esaten digute, pelikula hau, zuek ez baneki zuen azala ikusterakoan sentituko nuke, eta esango nuke zuen azala. Autoretza edo egiletza hori nabaritzen dela, hori bai. Esku hori nabaritzen dela, nola bai. Zigiluri gustatzen baldin bazaizu, normala da egotea pixkat espektatibakin aber zer den urrengo lana. Hori nola eramaten dugu beste proiektutara, hor bai da egon daitekela bizkat marka edo gehien bat Irusoinen kasua, ze Moriarty beti egingo ditu nere bazkideen proiektua bakarrik, baina Irusoinen beste zuzendari eta beste mota desberdinak, baina beti ere, formula replikatzen, ez da? Paulekin lan egiten badegu,
Paul Urquijo bere lan egiteko modua dakalako, eta bere zigilu Argi propioare dago, dakalako. Paulek Orduan, ze unibertsoa murgilduko gaitun, ez? hori da, osea, gure laneko gauzari politenetakoa hori da, gauz hori detektatzea eta gerturatzea beste lan egiteko modu horietara. Aipatu ez lehen hasieran, zuek izaten zatela etxera sartzen lehenengoak eta ateratzen azkenak. Horrekin lotuta, aipatu nahi nizun, Koldo Zuazua ekoizleak zinemaldian Euskadi Irratiko elkarrizketa batean aipatu zuen, berak gazuela damu bat. Bere garaian, Alauda Ruiz de Azuak 5 lobitosen gidoia bidali zionean, beak etziola ikusi potentzialtasunik. Gero begira zer gertatu den, bai pelikularekin, bai Alaudarekin, ez? Zuk badaukazu damurik, ez dakit, bere garaian irizitzaian hau, eta zanion ez, agian ez daukazu, baina gogoratzen dezuelako, ez dakit, edo sentipenik. Ez dut uste, hor badago elemento, funtsezko elemento bat dela, Moriartitik, Moriartiren perspektibatik, guk garatzen ditugun proiektu guztiak barrutik garatzen ditugu, eta barruan sortzen dira. Orduan ez dakagu golako kanpoko aukera horiek. Askotan ez dakat ez da pasatzeko aukerarik. Hanka sartzeko aukera ez dakat, eta sartuko nuke, oso zaila da 5 lobitosen gidoia olako egun batean irakurtzea, eta esatea hemen badago. Ez da inerresa, gidoiak irakurtzea, lan tekniko bada, baina gero gidoioen atzean zer sortzaile dagoen eta segin nahi duen gidoi horrekin beste unibertso bat. Beste unibertso bat. Eta ja, urte berri honan monan sartu aurretik, beste datu importante bat, eta nik uste hau jenderi interesatzen zaiola, ze gaur egun sareak betetzen dira takilako datuekin, eta zenbat ikusle, eta zenbat zifra, eta zenbat diru, eta takila datuak asko begiratzen dituzun horietakoa zea, ze garrantzia dute benetan takila datuek? Gehiago dute hauek, edo kritika positiboek, edo iruzkinek, edo, ez dakit, kontu horiekin itxutzen zen horietakoa zea, edo garrantzia ematen diozu? Naiz ta begiak itxi hor daude, eta gure laneko funtsezko datu batzu dira. Gehien bat, neri gustatzen zaiana da, modu baten edo besten sentitzea gure lanen atzean hor norbait dagoela itxoiten edo disfrutatzen edo, zentzua daka jende horrekin. Jende horrek gabe. Zezen baki ematen duen horko maila minimo bat esateko, merezi izan du, hori oso zaila dekita, eta gaur egun nite kuento, no? Azkenean ikusleak gaur egun fase desberdinetan gehitzen juten zea, eta batzutan datu gabe. Oso zaila da benetazko datu zehatzak lortzea. Takillanak bai lortze dituzu, baina takillako datuak gaur egun, oain dela 10 urtekoekin konparatuta, asko jetxia, eta gaurko ikusle bat, oain dela 10-15 urteko lau ikusle. Orduan, ez aik datu gehiagi analizatzea gustatzen, ze, hor badaude faktore pilo bat. Baina noski ikusten ditugula, eta iristen direnean, eta ona direnean, postazun handia, masaia de lo ekonomiko. Noski. Gure lanean gainera, guk egiten dugun proiektutan, pixkat, esplotazio ekonomikoa edo gure retornoa ez datora inbeste, takillagatik edo ikusle kopuruagatik. Oso garrantzioa dira, baina ez dator, ez da zine komertzial bat, edo dena... Beste aldetik kritikana eta festivalena komentatzen zenuna, oso garrantzi, estrategikoki oso garrantzitsua da guretzat bai. Eta, horren, badakagu igual tentsio gehiago, takilarena baino. Sorte asko egin ditugun proiektua, proiektu onak edo txagra izan gara, baina sorte auki dugu, eta betipo zinemaldian egon geha, edo Venezian, eta orduan, hor, akats bat egiteko beldur hori geotan diago bihurtzen da, eta horri bai sortze dula presio pilo bat. Aipatu duzu, gaur egun 2025an egoera oso desberdina dela, bestelakoa dela, ingo dugu jauzi atzera 2011 urtera, urte berri ona mona, enseñatu zenuten urtera, ez dakit oso presente daukiko duzun pelikula, baina, Telmos nalek zuzen duzuen, 2011an, eta, zartzaroaren eta zaintzaren inguruko komedia dramatiko oso beltza dela esango nuke. Pelikulak bazuen nik uste dut garairako nahiko desberdina berritzailea zen zerbait, ez? Generozko pelikula, beltza, ez dakit Hitchcock erabiliko, baina ez dakit Hitchcock kutsua zuen pelikula bat 2011 urtean estrainatu zen dutenean. Nola iritsi zaizun zuri proiektu hau, nola jaio zen proiektu hau, ez dakit, pixkat sorrera gogoratzen dezun? Bai, haupa txebeste egin genuetik, Telmokin, Takixikin lan egiteko gogoa handia geneukan. Garai hartan
proiektu bat martxan jartzea kriston lana zan, eta euskaraz are gehiago. Eta, bueno, Telmokin lortu nahi genuna pizka zan, bueno, hau patxe besteren arrakasta hor zegon, bide hori irekita zegon, baina beste bide batzuk irekitzeko gogoa geneukan, genero aldaketa batekin, gero Euskal Zinemak dramak ere bikainki ireki ditu, eta gaur egun nik uste funtsesko generoa bihurtu dela Euskal Zineman, Euskarazko egindako zineman, baina garai hartan, bueno, pues, komedia argi zegon irekita zegola, eta ikusle kopuru potente bat zekala Euskal Herrian, baina beste genero batekin saiatu nahi unun. Orduan, saiakera, nik esango nukena Amonari buruz dala, genero baten nazten dela, eta pelikula beste genero baten bukatzen dela. Ze komedia, argita garbi, komedia bat bezala azten da, eta beltzeruntz juten da. Guztiz. Eta hori, pelikulaten lortzea oso zaila da, genero aldaketa eta genero, eta gaina gero saltzerako momentuan zaizea saltzen komedia bat, edo... Claro, eta koherentzia bat bilatzea guzti hortan, ez? Nahiko helburu zaila jarri genuen, baina helburua hori izan, pixkate normaltasun hori Euskal Zinemara beste generotara ere ematea, eta gaina Telmo Esnal mundu hortan oso ondo mugitzen da. Oso ondo mugitzen. Osa, badu asko Telmo Esnaletik pelikula honek. Oso Telmo Esnal da. Berea da. Bideo bat jarriko dizut jarraian, zaiga denbora guztien atmosfera eta tonoa eta hitz egiten, eta bueno, nik uste bideo horrekin pixkat jabetuko gara. Baina nik uste torra saltzen dian pertsona batzuk ezagunak egingo zaizkizula. Bueno, hombre. Aitortuko dizut korte hau atera nuenean. Gero konturatu nintzela udaltzaingoaren presentzia hortaz, Mikel Laskurain bai, baina ez dakit azaldu diguzu, zein dago Mikel Laskurainen ondoan, kame hori. Bueno, Xavier Berzosa. Nahiko berezia nere kameoak egiteko ohitura, ze nago especializado en fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. A ver, ez da hori ez dekien. Bai, trintxeran igual ez dezu aurkitu korte hori, zuzendariek pelikulatik atea zuten, baina Guardia Civil con bigote egiten. Bueno. Gero ere ertzaina ere izan naiz, bueno, un poco de todo. Bueno. Ez dakite, psikologikoki ez dakite nola ulertu hori, no hay una frustración ahí. Nik ez dut galdera ahí, ere? Baina, bueno, hori gertatzen ari baita hor ere. Bueno, hemen Kontxu Odriozola, Zoragarri, Pedro eta egite, hemen nola azten da pixka tentsioa areagotzen, ez? Aipatu duzu genero aldaketa, hemen azten da pixkat, ez? Amunaren kontu horrekin, eta... Ez dakit, olako aipatu duzu generoa, eta saltzea erreza da, olako pelikulat saltzea, ez dakit, zinemalditan, jaialditan, nola funtzionatzen du olako pelikula? Kaso zehatzontan oso zaila. Oso zaila. Finantziazioan ere, bueno, jende guztia espresuna beste komedia bat egitea, opatxe beste sortzaileen eskutik, eta orduan gidoiera ekurtzea gaban, eta gero Telmo ere bere ideia kontatzezunean, zergatik aldatze gu genero, komedia bazen komedia egitea, eta listo, ez da? Zinemaldietarako al revés, genero baldin bazoaz, bidea garbi baina komedia hasiera horrek ere ematen dio beste enfoke bat pelikulari. Orduan gelditzen zean Tierra de Nadie. Gero, borobilatatzen direnean olako proiektuak, hoie dira arrakasta gehien lortze dutenak. Ez dakit, horla improvisando, Parasitos bat, ze genero daka. Denak. Orduan, mugak apurtzeko helburu horrekin, olako saiakerak egin bar dira. Eta nik uste lortu zula, más allá de arrakasta gehiago edo gutxiago lortzeaz, sentsazio hori Euskal Zinema ere beste generotara gerturatu daitekela, eta ikuslei ere pizkate mezu hori bidaltzea lortu zula pelikula honek. Ona da, hor izan zuen arrakasta, Palm Springen aukeratu izan zen, Guadalajara, Londresen eta bar, banatzailearen eta ekoizlearen arteko lana nolakoa da? Ja bide batez aipatzen ditugula jaialdiak. Filmaren edapenean, zabalkundean, banatzailea eta ekoizleak, ze hor, bai, ikusle arrunt baten ikuspegitik bai dela zerbait oso zurruna bezala, ez? Osa, nola da bien arteko lan hori? Edo, non azten da baten lana, non maitzen da bestearena? Bueno, bai, banatzaile desberdina dazkagu. Zinemaretotara banatzaile batek eramate ditu pelikulak, beste herrialdetara beste banatzaile bat, banatzaile internazionala dana. Orduan lana guztiz desberdina da batetik. Gure kasuan asko sartzen gea prozesu guztitan. Osa, hor badaude beste lan egiteko ohitura batzu dianak, behin pelikula eginda, banatzaile ematen diozu, eta marketing guztia, kartela eta erabaki guztia beraiek hartze ditunak, gure kasuan normalan asko sartzen gea erabaki guzti horietan,
eta elkarlan, guri gustatzen zaigu, elkarlan oso estu bat egitea banatzaileekin, eta erabaki guztitan hor parte hartzea. Zinezalea zea? Bai. Bai? Ze pelikula mota gustoko dituzu? Ez dakit, gomendatu nahi ezun zerbait, ikusi ezun azken serie bat, pelikula bat. Konta iguzu, pixkat. Ze zine mota gustatzen zaizun, ikusle bezala, Ez dakit, ekoizle eta ikusle bezala, pelikulak beste modu baten ikusten duzun, ala, ez? Nik gehien bat, ekoizle edo ikusle ez, gehien bat nire bizitzaren garaiaren arabera ikusle mota bat izan naiz edo beste bat. Mila hamarkadan, Spielbergitzaren alboan gertatzen zen edo zer gauza, hortxe geunden. Hortxe geunden hori da, nire barruan, Hortxe geunden, afortunadamente. Gaur egun izain beste. Bai, baina hori izan... Amplin mundua... Bai, hori izan dana. Geo, pixkate gustu hori elebatzen da, ezta? Eta zinemaskolan sartzen zenean, pixkate eskizito jartzen zean. Ja, pastazko betaurrekoa jarri bardia, eta... Eta geo denborakin, nahi bentsat gaur egun gehien gustatzen dana, ondo pasatzea pelikula bat ikusterakoan, eta aurrak dazkasunean, eta hori da nire fasea bain, beste giro bat emate dezu, eta azten ikusten, ja ikusi eta dazkasun gauz asko, eta gauz berri asko beste perspektibatekin, azken bi pelikulak ikusi dituanak, bat, da nahiko nagaina, bat Flow, animaziozkoa. Zoragarri, Oso polita. Eta gaina, azalduko dugu bada espada, Letonia rauk ere ez baldin manaiz, gaina, zuzendariak ia dena egin du, zuzendu, ekoiztu, montatu, gaina Oskarra irabazi du. Bai, oso berezia eta oso polita. Eta bestea, anime bat, ordu bateko pelikula da, Look Back deitzen dana, Look Back, hola, bapatean ikusi genuna, ikaragarria, oso polita. Nola esan duzu izen bura, apuntatzeko? Look Back. Apuntatuko dugu. Gaina ordu bateko pelikula bat, hola, tita, eta, jarri genula guain etxean daudela animearekin, eta hor, venga, guazen hau ikustea, eta batean, ostra, historia ordu baten kontatu da, ederra. Ete jarriko zenien, ez? Oraindik ez? Bai, claro. Spielberg aipatuta, ete guniak ez da Spielbergena, baina ekoizlea. Baina ete, ez zaila inbeste... Ez zaila gustatzen, Ja, ez dakit gaur egungo pelikulak eta beste ritmoa dute, beste... Kosta egite zaila egia. Konexioa ez da automatika. Batzuk bai, beste batzuk ez, oraindik hain naiz hori ikertzen abezegatik gertatzean, baina, hor... Esan dakoa, bizitza ezun garaiak ere asko bat izu ikuste ezunaren... Orduan, hortan. Hortan, azken zatia hori, gustatzen zait pixkat zinez hitz egitea, nola egiteko radiografia txikoaz, ikusten duzu hemen inguratuta gaudela, pelikulaz eta kartelez, eta, agerikoa da, zinema saio badala. Orduan, azken zatian, opari bat egiten diot gonbidatuari, pelikula bat oparitzen diot, eta orduan, hola, 3-4 minututan egin dizudan radiografien arabera, nik uste dut, ezagutuko dituzu, baina gaina justo hasieran mikrotik kanpo egin diazu keinu bat, nik bi hauen artean nago zuri oparitzeko, ze justo Boion Ju aipatu duzu, Parasitos aipatu duzu, eta Memories of Murder daukat hemen, eta After Sun, orduan, zure kasuan aukeratzeko emango dizut, bietako edo zein oparituko dizut, bata Memories of Murder, DVD eta beste da After Sun, neri bereziki asko gustatzen zaizkidan pelikulak, eta uste dut, gustatzen zaizkizula, batean bat gustatzen zaizu, ez? Biak pilo bat. Asko gustatzen zaizkizu. Pilo bat biak. Ikaragarri. Onena... Memories of Murder. After Sun hartuko. After Sun. Ze, hau, uste, 6 aldiz ikusi dela ja. 6 aldiz. Bai, eta, flipatzen hau. Boion Juk aurten gaina hori ezakit ikusi dezun, Miki Amazazpi estrenatu dut. Ez dut ikusi. Zinemetan. Beldurrakin nabil. Ez da bere pelikularik onena, baina, gozatzeko modukoa da. Orduan, Xabier Berzosa, behintzat, klaketa saioaz oroitzeko After Sun eramatzazu. Kristono paria, eskerrik asko zen. Apalean daukazunean gogoratu gutaz. Beldurra dakat berriro ikustea, bukatu nun sentsazio hori berriro bizitzea. Bai, bukaera krak egiten dizu, gaina hori aipatu duzu, aitatasuna, eta karo, potentea da. Amaitu baino lehen, zure urrengo parte hartzeak, Gaua, Paul Urquijo aipatu duzu, Mas Palomas... Bai, bi hoiek. Hoi edazkazu, ez? Ez dela gutxi. No. Nik uste aurten estrainaldi gehien espero dian estrainaldien artean, bi pelikula hoiek, aurten estrainatuko dira, 2025an estrainatuko dira? Bai, biak aurten. Nun ez dakit. Nun eta noiz? Eta noiz, urte bukaeran izango da, ze bukatutak guardi ditugu, eta haindik ez dazkagu bukatutak urte bukaeran, fijo, baina nun haindik ez. Bi pelikula oso desberdinak. Urquijo Moriarty... Eta horrek ere kartzen duen pixkate saltxa ofizinara erra, ez da? Urquijokin lan egitea edo... Abentzen zaizu txipa zeharo, ez? Imaginatzen ez zeharo. Ikaragarri desberdin, baina,
Paulen energia asko eskertzen dugu bizinan, eta gero Mas Palomas ere oso proiektu berezia Moriartyrentzat. Piskat, oin dela 10-15 urteko historio mototara loreaken garaiko... Ba, 80 egunean, inkluso gehiago, Inkluso 80 egunean. Mendik dabil, ere DVD, aztakin nun, baina mendik dabil. Bai, eta kartela hortxe. Eta kartela, oso ondo. Xabier Berzosa, mila milioi esker, oso aberasgarri izan da, hau dena ezagutzea, eta nahi dezunean, gonbidatu azo bueltatzea. Eta zuei, uinen edo pantailaren bestaldean egon, eskerrik asko beste behin klaketaren beste atal bat entzuteagatik, eta hurrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, ondo izan. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.